Biltze ginean, zar eta gazte, jende abertzalea, ez da? Eta beti zeon inketura hori ikastola sortu bertzala baita ere Tolosan, zehengatik, Donostiko, baginekin ze mugimendu zeuden leku diferentetan. Orduako Juan Jose Garmendia paisak aurran txikina bazeukan, hor 31 agosto plazan, hor nutzun nun baiten. Ikastola bat, beste bat lehen sortutakoan, zehatutako, kinbiarginik ipa zerbait hemen da. Hortxe hasi ginen, eta bildu ginen, lehen zutak izkizun izen oik. Juanito Garmendia, Manolo Ugarte, Viviano Larramendi, Federico Zabala, Mirintxu Imaz, Asintxo Ondarzabal. Aurreneko txispa sortu mentzan Lizardiri egin zioten omenaldin. Seguro asko izango zen botella sardo baten ingurun. Baina baten batek, eski ikastola bat sortu behar ginik hemen eta hola. Babes bat emateko Lizardi Kultura Elkartea sortu zen, eta ikastola pixkat martxan jarri arte, hola jarritxo zuen elkarrekin. Orduan hasi ginen terreno bila. Hemen ingurun, nik ezautzen dituen etxioik, abandonauta zeuden, gerra denboran alemanak iaunzielako. Baina ze gertatzen zitzen, diruik ezen duken. Orduan osatu ginen 14, uste dut 250.000 pesta danon artean, 25.000 pesta bakoitza jarri gendula. Eta geho, kuotak, alkilera patu behar zen, aranderen joe patu behar zean, eta gasto fijoa bazauden. Eta hasiera, izan zen, 250.000 pestakin. Oso etxe politia zen, txikila, baina umeantzako fantasiako etxetxo bat zantzatik, patilluare oso politia zen, txikila, baina hostailuskua, politia. Frankismo bete-betean ginauden, eta gutzako zen apusto ondila, batetik anderino aldetik, hortat dedikatzea, beste aldetik umeak ara amatere resistentzi bat zeon, ez zuen balio hango ikasketak esaminatzea joan behar zuen beste leku baten erdera zauden, eta arazo ondila zen aurrenetik. Baina hala ere jendea, enbalentonatu zen, jendeak batzuk ikusi eta besteak hartu zuen desizioa, eta bakizue gaur arte. Genuen euskera eta daukauna da gure gurasoan gatikan, ikastola etzeon gure denboran. Eta orduan, pentsatu genuen onena zala ikastola bialtzia. Hasieran pentsatzen genuen, 8-10 bat ume etorriko ziela eta etorri ziren 80. Eta bigarren urten kasik beteta geuken nuen bi pesu. Orduan zion, begonia bat eta animatu nintzen nire sartzea egon nintzen begoinakin, ondo bilak. Horrela, asaldu zen ere bai, Belen beste neska bat, baita ere umeak atzegin zitula uste, bera egon zala umetxuakin lanian ere. Eta horrela xema, 3 hasi ginen. Zan talde bat oso guztua etortze zianak, eta oraindikan segitzen due afarikiten eta harreman handila daukate bata bestiakin. Hasiera batian txikilakin ez gendu materialik erabiltzen. Ite gendun, zatitu gendun pixka bat lana, ni pixkat musikari buruz, Belen nola basarrikoa esan da natura asko gustatzen zizaion da hizkuntza oso gaberatzasun, harrek natura eta arloiek. Eta begonia jasan pixkat erakusten zuena. Sakramentinokin alde bentsa ezaupi dauzko gendun da, hor estudiantek eta usten hasita zeuden, seminarioa baizan, da orduan horrea pasaginen. Orduan gure Tolosako batez ere gauzaren amarbenena arlo hortan izan zen euskal kulturari toki bat ematea. Eta horrela nola behit onartu zen seminario itxi eta etxe hau ikastolari ustea. Gehiengoak hori nahi zutelako batez ere. Eta orduan Maria Lozek daitu eta ibalo, zatoz, da espitara otorra hartu mugire maitzatzu Eliza. Elizen manda, eta ginean kapilan, hola eta jute zanean etortze zan, berriro, eta oin, libre da, eta gore karritola. Nik ere inspektorek ezagutu eta ikusi, baina
hori da, gertakizun horiek, desente aldiz, nik uste gertatu zala hori. Eta gero ja lautikan bostera ziginan pixkat, hori, Lopez Mendizabalen lehenengo Xabiertxo oso polita, baina txikiagoakin haurtxoa beste bat zegoen txiki bat, pixka letrak eta erakusteko, ikasteko, eta gero ja honekin, disfrutatzen zuten pila bat.